elefante gorria. Ni bidaiari bat naiz. Beira, nire zoinekua erosi nun Saharan, nire lepokoa Venezuelan, eta nire lepoko berdiak Txile aldean. Txilen bizitan dira. Gustatzen zaizu zuen bidaiatzea? Negire pila, gaur hona etorri naiz, zueldu otikana, eta ikaragarri gustatzen zait laranja da. Beno, ni pixkat arrasate ikustera noa orain. Ea, nire gustokoa den herri hau. Gero arte. Kaixo lagunok. Ni Raki naiz. Da ni naiz guztione jabea. Nirea da basoa, herria, nirea da horko gaztelu hori ere. Eta nik agintzen dut hemen. Nire arauak dira hemen ludotekakoak, bai! Eta hemendik pasatzen diren bidaiariei, susto ikaragarriak ematen dizkiet. Orain dela gutxi ikusi dut hemen elefante gorri bat. Urrengo ikusten dudanean, susto ikaragarri emango diot. Bai, hemen bizi naiz ni azkenengo urteetan. Baina ez pentsa bakarrik bizi naizenik, badaukat laguntxo bat. Berak egiten dizkin niri etxeko lanak, berak garbitzen dit erropa. Deituko aldiogu! Kuxo dauka izena, deitu! Bat, bi, hiru! Kuxo! Ni arma. Batzuek txakurra daukate, beste batzuek katua, manik Kuxo daukat. Kuxo da nire maskota. Bera eta ni bizi gara hemen nire gazteluan. Eta hemen nik agintzen dut! Bueno, Manoa! Nire etxeko arka Kuxoak zenbatzea noa. Agur, tira, Kuxo goza! Tira, Kuxo! Kuxo! Agur, ingo baino ketxiko naiz. Eta nik bortzatik pasatzen dut hemen. Osea, que gaur, abestu egingo, zuen abestia elefantia da. Elefantea da. Baina! Zer da hau! Nire lurretan debekatuta dago abestia! Debekatuta! Bota dut elefante txatxo nire lurretatik, baina ze uste du elefante gorri honek. Nire lurretan abesten, nire lurretan ezin abestu. Tira, Kuxo! Etorri zeite zona. Kuxo, jarri behar dugu. Hemen lurretan ezin dela abestu. Gure bidaiari guztiek jakiteko, Kuxo, tira, torriana, oso ondo. A ver, hortxe, oso ondo. Debekatua abestea, debekatua!
Tira. Banoa. Eske hileretan jetxiko naiz. Agur. Chao. Ay. Juanaldatipo gaizto hori. Juanaldatipo gaizto hori. Ai. Juanda! Ope! Zergaitik ez dit abesten uzten. Ze pentsatzen du xoro horrek. Zergatik debekatzen du. Gainera kartela eta guzti jarri du. Bueno, pixka susta aukentzeko. Goxok bat, ekarriak nere amonak Afrikan egiten dituen goxokirik goxoenak. Montxilan sartu izkit eta justu aukentzeko jalengoet. Bizia goxoa. Askida! Debekatuta! Goxokiak jatea nire erresuman, nire luretan, nire gazteluan da nire basoan! Justo galante eman nire telepantetxatua. Iban izuri! Debekatua goxokiak jatea! Nire luretan ez da zoriontasunik ikusi azkenengo urtetan eta orain ere ez! Eta goxokiak ez dira baimenduak hemen! Tira, kuxo, torri! Kuxo! Kuxo! Ea. Guazen bilatzera hemen debeku bat. Bai. Hemen txerago. Tira, kuxo! Guazen biok. Eldu ondo. Ondo. Guazen. Tira. Nun dago, hemen txekariko dugu. Bai. Irakurtza da! Debekatuta goxokiak jatea! Bazautek pintzen ezabez, Debekatuta goxokiak jatea! Ikurra ikusten duzue? Debekatuta! Oso mi! Banoa nire gaztelura berriro ere! Bertako armiar mazareak zenbatzera! Agur! Agur, tío. Agur! Ay, hoy por fin. Levantito. Entonces beste basera lotu dira. Eta gero hori Ai, ama. Jope. Dena debekatu berraldik tipo honek. Utzi pakian ja. Jope. Ezin dut goxokirik jan. Ezin dut abestu. Zein goet ba? Jolastu! Badakit. Badakizu ezuek Afrikako musika egiten. Bai. Piskat, eskuekin belaunetan jo. Tamborra bezala. Hori. Venga, eta ni gantza. Dantza. Debekatuta dago dantzatzen nire lurretan! Debekatuta goxokiak jatea! Eta debekatuta Tira. Debekatuta dantzatzea! Nire lurretan ez da ipurdia mugitzen! Nire lurretan ez da goxokiak jaten! Nire lurretan ezin da pozik bizi! Eta elefante txatxu hau beti posi dago dantatzen! Posi dago dantzatzen! Posi dago goxokiak jaten! Oindela urteak egitu dela areja goxokiak! Eta hemen... Debekatuta! Kuxo, torrena! Kuxo! Kuxo ez etorri! Kuxo, ez! Tontua, Kuxo! Oi, Kuxo, zu bai zu...
Tira. Oso ondo kuxo, guazen bio batera. Gaztelura joango gara. Baina, agian